Trenera ekarri oskuen, oguiek olan, oguiek handizek, da kajak gaztaienak, gaztaiona, pikau itxaben. Baina okan, da antxoileak eta, da gero zauzkun, guriek ipintxaben, abegin non. Eta zangun zen bateri, Susana, beste bat junzana, gugaz, frantzizera, eraro txikina. Aquí pone Avignon, Avignon. ¿Y dónde está? ¿Cerca? Saint-Louis, está bien, Saint-Louis. Cerca ahí, Saint-Louis, otra vez, pero sabes cuen, lejos, ¿qué quiere decir? Buen izan bolenera, boliene, pilaben. Ni geratu nintzen Avignon. Urte ustezan dibiezuek bost. Eta kalenturo bat, eta zauzkuen, que me tienen que dejar allí una semana o 15 días, enizinuek moten da. Ya que... Gero, eru ninguen, da hane ipinu zuen en una casa maternal. Avignonen? Avignonen, ez Bolenen. Bolenen. Bolene esat bien, baina Boline pintxaben. Dane, ando non ongitzezan. Ala zup, sartuzkoen egin, Haiek eta jatea. Ezan, baiago lagunekin, neskakin urten da, mutilek etorten jaguzen, guri ez, gure aiztak, nire aizti eta beste batena nire egiten zenan aizti 17 urtaz, da aregana etorten ziren. Eta gure ondoen bepaetan ziren mutikoek eta guaz, kaminora da. Hane, kaminuen, osea, Suez, por ejemplo, apatara bidetik, da alde bizitatik, danak arbolak intxaurrenak. Da, mutikeri esaten guntzen, ¿se pueden coger? Y sí, las del suelo, esatuzko. Y cogíamos. Da gero sartzakan, da morak hartzen, abioi ikusi eskero sartzen ginen, no, que no hacen nada, que no. Ikuin bat hartzeko, morak hartzen. Vale mal. Pasai ginen kristona.